Bueno, badeno, edo predizketan, eta, bueno, ez dakit, ikusten ari beharko zinatekete, baina oantxe behiratuko ze, hau, ez dakit badabileno ez. Ipintzeit, empezará en breve, baina, a ver. Egikot beste horri bat. A very wet night in North London, and the rain continues to come down. No sign of a break in the weather, and certainly no sign of a break in the rain. Beraz. Well, they've gone further behind. Eta, bueno, aspaldian bideok ez detiko, denborarik ez deteta izan, eta, bueno, nahi nuen, batipat FIFA ama ostean, realak egiten hainitzan, serien, jokatu dituen partiguak izan dia tartekoak. Levanten partida ikuste zute 2-1 galdu nuen, partida galdu egin nuen, ez da gizatik borratu entzitzeidan, grabatuta nauka, baina borratu entzitzean, beraz, galdu egin nuen. Eta, bueno, urrungo partida izango zen, Real Madrid o Barcelona, zen da? Barcelona ustet, ez? Izango gala. Xai pretogatik, ez. Eta inok ez ezala gehiago bihal. A ver. Bi hilabetetarako agirretxe falta. Habla puta. Karo, txarrena da orain. Bueno, espero fetxa berdinak mantentzea hemen Realan benetako fitxajeena. Ze Realako fitxajeak egiten baitu neguan neuk ere hemen jolazan egin beharko ditut fitxaje beraiek. Bozaiako nitzak egintzet. Eta orduan gustatuko litzeak ze hori ez, berdine mantentzea beraz. Ez dugu ezer ezalduko. Ez ostia, selekziona horrek ez detela izena. Txe. Bai, Granadan partidua eta Bartzelonana. Bai, bela, gehiago pagako ya klasen monteik. A ver. Hori nun dago. Kontratos. Nun dago, bela. Exigencias del... Hola. Egun dagoen mila azkeniko idiot. Zari bi urte ezin dizkiot eskatu. Gehiago ezin direlako. Klabe. Horlai. Hori ezkeniko idiot. Eta... Aktualizatu dituzte gauzak, ez? Hemen. Aspaldian sartu da nago, eta dituzte zenbait gauza datu dira. Bogazonekin jokatu behar. Ez... Zinbogazon sartukoet. Eta gerretxe lezionatuta alako sartukoet... Iker Hernandez, bere partez. Vale. Guardar... Sí. Eta hau behiratuet, CC de Montre da, Bartzelonan kontrako partiduan dut, zeatik saltatu du. Pasatu indito, eta bira. Bueno, ba, hau, igo beharko izute, ez dakit, Rayo jokatuta gero. Baina, raro de cojones esaten dena da, hau, ez da izatik aldatu idan. Ez dakit zeatik aldatu idan. Bueno, Granadan kontra dengo dugu. Atzo izan zen partidua, bana engenu. Beti bezala gol bat sartuta atzera. Atzean sartuta Reala. Eta betiko pelikula ez. Atzean sartu. Biaren denboran hasi zenean ikusi denuen. Zeitaren ikusi denuen, pelikula hau izautzen nuela eta gertatu zena. Penaltia. Gola. Eta beste empate. Lehenengo irabaz izan ziteken, lehenengo partidua irabazten etxetik kanpoan pena. Ai.
A ber, ba. Arfin boazon zemoz moldatzen zaigu. Bizitza errealean baino hobeto moldatuko ote da. Zaila bentzet ez da. Graneroekin. Well, this attack got a bit of menace to it. Kontuz. Jokos kanpo. Hori bakat. A ver. Neko bakarrik zeon, ez? Ez. Baina jauzi arki indu eta bien. Earki hazi da partida. Espero atzu ez dala bukatzea, baina bueno. Eta bueno, a ber, gamera ontziak inda buke pixket okupatuta, zerbitzaria irekita eta zea. Pero azterketak ere bai, unibertsitatekoak eta bueno, 1000 pelikula eta neko okupatuta ez. Aberroain pixkat gauza baretzen dian eta baita bideoak kartzen azten naizen gehiago, idea pila dauzkat, kontuz. Eta bueno, txapelketa irekin behar dugu zean, gamera ontzian, pentsatzen ari bat Counter-Strikeen aitea eta bestea FIFAren aitea, baina FIFA World dago jolaz bat ordenailuako debaldekoa dela eta ba nehingo genuke zeurenik. Eta ez dakit, ba, gero igual League of Legendsen are egin dezakegu zeharrokoan jendea puntatu zen, baina gero jendeak izan zuen urrengorako jende gehiago ekarriko zula lagunei edo zan da, hortaz kontuz. Jerruli. Bien. Mira, txoriri. Bien. Mira, txori korri. Mira, finbo. Txartela izen bertzun, Mosteatik. Erazoa. Fuertago. Ondo, bela. Kakazarra. There's another angle coming up here, Alan. Finbo presionatu behar da, ondoia. Kampaina egingo dugula lehenengo gunean, ze online egongoa petatuta ez, urrengo gauza. Ze konsoletan edatera zenean, online lehen astean uste egon zala ezin hiblita. Eraz, onlinea saiakera bat egingo nuke ez, baina seguruenik kanpaina jolastuko deu. Ze kanpainaren nahi eta azkar pasatu eta asko ari dira gertuatzen eta ruli nahiko ari da platoak salbatzen zaten da. Aberretxe lezionatu da ba, zean, entrenamentuan. Ez. Falta zen kontuz. Ametxo. Ez horri, inigori ez. Dela bilari pasatzen dio. Hori eta. Hori. Ondo? Eskein detor. Ez dela jokaldi polita zen, paretain laizken inbogazonekin eta Granero porteri barrura sartza. Porteri barrura, bueno, bentsat zentratzeko aurrera. Edu, joder. Nola kornar ba. Berak ez du bat kanpora bota zuzenean, bala? Joder.
Guztia behira, inorretzaio kubritzea. Ai, cago en la puta. Joder. Haze pasea, finboa zoni nahi nion eta... Xabiri barkatu. Kakazarra! Finborien behar nion hor. Finbo desmarkatzen aitzan da. Finbori zentroa, behetik. Eta gola zan. Kakazarra! Ean jokaldi oso polita izan zen paretakin. Zeberando aldatu ditan jokalari zor. A very successful slide tackle. Presionatu. Atzera, Kontuz inigo bere teknikatera eta hor. Venga, Granero gainera. Joder! Pentsatuta ja kanpora zikula kontrolatzeari latan egon. Eta eskuadran, kasi broma eharra, jokalde hortan. Jode, Inigo, baina ze kontrol de hori. Eta pasea fuerteare ez da... Ez da pasea fuertea izan, baina... Barkatu, mikroa momentu batean. Baretik endo ez zuturren askurean aganda. Bigarren denboran lortzen dugun. Beste gol bat sartzea eta guri sartzea, noski. Gero denbora askoan ibili gabe. Coño. Oh, se hostia, falta ataquean, Gol. Ai, ama. Nere ustez falta atakean zan, ze baloi ateratzen ari nintzen eta tipo izitzean gurra otatzen. Bueno. Venga. Igual neu birandu pixkatik dinez, hor baloia pasatzen. Bakarrik Finbori nahi nion desmarka otatzen ari zan eta pikauta goitik gota. Mega kanale. Granero, frente euki eta ez da junek entzea? Etorri bat emata patzera. Increíble. Ultraofensiva jarriko, porque ekipa atzetik atera ezin dela, Jo, Xabi Nora. Ni ja flipatzen nahi nez. Nire jokalare egiten nahi nez. Flipatzen nahi nez, Osa, alkarri molestatzea jutei, pasea eman eta ordu erditartzen du pasea iten. Jode. Porteroa Rulio Raporrua zertan da.
Ai, kakazarra. Ekaldia hona zen, baina. Great passage of passing play there. Sartu erditut, 3 gol irazte. Nola posiblea Granadako joare puta bat baloiakin azkarro izetan ere jokalaria baina. Errespetu guztiz Granada puta bat baina, ostia. Bartzelona bat izan bazen, ulertuko nuke. Ja, bela. Ai. Ja, dela behia. Increíble, gaina retxazo guztiak ebea intzat. Ai, ama. Hostia. Ze koño inditor Xabik? Ze fin bago zen, gaina pasea amateko eman, hau da pasea eman diot, ez hueko aita ez ezerre. Eta horratzera pasea, aurrera manda. Zora harria da FIFA batzutan. Baina baloia zeatik lahatzen dekatzean, kagoen la... Diatik golako baloia gatzean inoiz ez dituzte lahatzen. Eta nire jogarea iruti. Indigok. Committed himself in, there wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position. Nimble footwork from the player there as the opponent... Joder, Xabi, desmarke bat ere ez zibota. Are aurrean geldituta. Eta zain nifin borekin baloia eukita. Demora egizit, ematen ja laro eta bia izan da. Baloia ez du eusten. Galdu du baloia. Eta bain. Eta bain jungo da, kornerreraino denbora galtzea. Venga, venga, venga. Increíble. Pasa ingo jo, bati. Venga, Rulli, joder, lurra bota gabe. Baina, venga! Baina, atzeraka poliki korrika juten zein beharrean. Ez dut ezer ulertzen, ja, bela. Vale. Nahi du joa patzea. Hau da, Levanteren kontra galdu. Haure bai, urrena Rayo eta urrena Bartzelona. Eta Bartzelonan kontra txarrena, esperoet. Venga, da, baina Granada ze hostia da, Bayern Munich ala. That's really well done. Eta partida amatua. En fin. Ojalá atxoko resultado en bazen. Eta ez iruta da. Bueno, zei jarretuko dugu. Eta bai, zena egitea. Carlos Vela. Vale. Nahi gana.
Ostia, hau oso tentazio handia mateu, 2.500.000. Ezkentzai bate gustatzea elustan do bizitza errala baina gutxi jolastuko du. Eta ba, seguren ez aurten ja ez dute errenovatuko. Espero bintzat. Begira, Reala mantentzeatik da hau bezala egingo ez, baina jode. Hostia, berez aldatu da! Fechas. Exidu, Nigo, tonteria zet. Hemen jarretuko, Tengo kalendario baituko, tonteria. Oin nora. Ze hostiatik aizaizki Bartzona urrutiratzen partidua. Naita eda FIFA edo ze hostia. Ba, jokatuko dut Rayoren aurka eta Bartzona naga idoko izuet. Auskalo noiz. O zuzenekon bat egin goet baita ere, ez dakit. Ba, Rayoren kontra jokatuko dut eta gero ez dakit onlinera okongo dea. Peskat tristea eritze zait FIFA gauza hori egiten jarrokea. Zentzu gabe gaina. Izan bazen ez da ize partidu daukadala, baina. Baina noetan da eta ez dago eskusari irazteko. Eta baina euririk ez da egin. Zeuriatzen bate gustatzen FIFA. Baloia eta nola sentitzen den guztia etzai gustatzen, nola da. Joder. Xavi. Joder, jokalare zatitara ez zaute kontrol puta bat egiten ordu erdi. Eta buelta ematen, Oza, ez dut esaten kriston zeaiteko filigrana bat egiteko kontrolatuta. Ez, baloi hartu eta buelta ematen. Ordu erdi eta aina estrapozuta. Ez que ez dut ulertzen. Charlie, gai zuten beti jokatuta ateratzea gustatzen zutela. Xavi, baina korrika pixka gehiagoen ez, hostia. Hauen la puta! Fin munizion pasatu behar! Zai txoriri pasatu ertzion ezkerrean, ze onda? Ea txoriri mandiot, pasa algukoa. Ai, ama! Eutzi ventaja! Ai. Nola egiten beti behaiek? Nik segala noiz bota behar. Kontuz, beltz honekin, que altua daka. Esan dut, porque altua da. Ez da izintzen baino. Kontuz.
Bien. Gutzat, dale. Hori bat. Pica. Carlitos. Ay. Bueno. Oso ondo. Ze baloia joiztio da? Baina txartel horia, venga ya. Errepikapenan ikusi. Baina baloia joiztio ba belaunak. Ai, ama. Ya kanpora, Joder. Basti grazer egiten grano txarteloriak gineotea. No sé, coño, intente bakarri rematatzen are ardea. Change of direction there. Defender has done very well here. Got his foot in. Joder. Ay, man. Este comentario tengo. Ardira bat ahí. Ai, kakasa. Ekipa ez baitu pila jartzen. Venga, betela behiago, karrilla daukaketa. Joder, se pasa. Ah, ez nun nahi hori egin. Kakazarra. Hori bai. Kornarrez? Bai. Venga. Hemen, aurrekoan irakurri nuen da. Horreko uste zute banderina, banderinan posteak markatzen duen direkzio horta ateratzea omen du FIFA. Aurrekoan hori letu nu. Kau, eske bestela ez daukazu referentziai. Joder. Buruan jetxe egiten dik, remate egiteko buruz. Altxatu eta fuerte joko beharrean, burua jetxi eta gainetik pasatu. Eta uste finboa zontzela, Hace delanteroa.
Ah? Ja. Pentsatu ez zerbait pitatzen naizala. Despite one team is leading, it's quite a disappointing first half for you. Never taken on. Start now of the second half. Uix. Ekos kanpo. Ez, zeuruenik hemen behan norbait egon zingo zan. Approach and got the ball. Ai, Interception. belari nahi nio. Ez, Saw it Oi, coming. Fabrizio. Cut it out. Good work. oso oso bizki. Horra ondo, txori. Ja, dela, desmarkatu. Uf. That's a Bueno, no wasting of time in that situation. venga, venga. Joder. Terrific tackle. Baloia errekuperatuta 2 segundura galdu duten dut. At least challenged by the opponent. Quick tempo to the passing. The opposition can't get near them. Here's the cross. Venga, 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 granero. Nere kagaba izan da, Gehi aguantatu dut. It's a nice challenge. Baloiakin. Let's do it. Eta nik aldaketa ingoet. Eta aterakot. Bai, ofensibo bat. Well, they're still leading and they've decided to go for Baina txartel hori dauka eta ez denai jokatzen. hanging on to that lead. Eta portero, Very safe goalkeeping to make the stop, keep hold of the ball. Bring it back here. ai, azuru joder. Atera, hostia, atzera eta aurrera. Penalti. Hostia. Ja, bela. Gai, hostia. Venga, venga, mea. Hartu baloia. Eharri lehenengo palotik sartu dio. Zenba gustatzen zaite mosketa hori egitea bailak. Jun, moztu barru aldea. Venga, venga. Bueno, guretzat. Great interception. Ez zorfa edo. Finbo. Oso ona. Kaka zarra. Ze jugada ona egin du Finbo. Pena saipretu pixkat azkarrago ez sartu izan azea, desmarkea. Ze ja bukaerako kontura egin da defentsa bat. Eta horretik urrutitik disparatu behar izan. Bestela gehiago sartuko nintzen eta disparago berandu egingo nuen. Keeps it going.
76 migarren minutua. Venga, tal. Ultraofensiva. Presionatu. That's offside. Referee has stopped the players as the flag went up. Very good to take a chance when you play that kind of game, but they're confident in the way that they're regimented at the back. Well, here we are, seeing the team really to Bai, Canales, hostia. Beharra. Joder. Rekorte hau ikaina eskuit esperatu eta atezaina justu gelditu du. Hankaki. Eta ero baloia horri da geratu da eta ultraofensibatik ofensibara jetxi bakarri. Orain kontuz, Zebiai gora etorko ja. Bien. Motzen ateako ez. Venga, mea. Zer? Atxori. Gola. Jauna, hostia, partidua ja itxita. Brazien dipot, atezaina 10 puntiakin nola eira ikiziko dugu. Disparatu 10 puntiakin eta nola zartzen da. Bien. Jokalde hona, beraiek aurrera botata zauden eta atzean hor montaten geratu dira Xabi, Finbogazon eta Txori hirura batera eta aurkari defentsa bakarra zola uste eta hori ja ezin da faiatu. Se demontra. Fuera, baloia, hostia. Come in strongly. Maybe with a challenge. Venga. Mira, vela. Bat ulertzen du horze cojones gertuan. Finbogazon segon desmarkea ematen. Eman diote pase albueko Finbogazonita. Portero pasa dio. Ze hori laugarren gola zan. Bueno, irabazin dugu eta, barkatu ingo dugu, baina, hostia. A ber, zertatzen da. Forma mala, se marcha, los cojones. Nere hariman gainetik jungo. Hola eta puta selekzioa. Hora, hemen ezin dugunez segitu, gordaingoet. Manager. Bera, azken habilitan hona, abenduak 11 zan. Eta jungo beha online-era, temporadas. Eta, tokaratuko du partiduak. A ver. Ondo da bilen. Zemititzen eta zaitea emitituta batera jokatzen askotan laga goten da, así que no, zerbitzariak ala moz da biz fikarena, baina a ver. Arbitartik zendotan, behiratuko Twitterra.
Bai, musikaren volumena jaisteko esan duzu, menutik egingo eta, orantxe. Barkatu ben ez dakit. Bai, neuke oso altu entzuten dut. Here's your commentary team, Martin Tyler Hostia. and Alan Smith. Honeko pinta bat. Welcome Beira. everyone, I'm Martin Tyler. He's Alan Smith, and we're going to talk about this match today. Hau da FIFA 15 ordena ere. Da hola partidu asko jogatu ditut, ez? Orain zuzenean emititzen nahi nezelako, Enitzen ari ere, jokatu izan ditu zenbait partidu horrela. Zo irutzez eso horrela jokatu daitekela. Zeatik itzultze da hor Carlos Martínez? He's being challenged now. Will go out of play. You can see it clearly has done. Now it's a throw-in and a chance to keep going forward. Bush. Me apartó. Here's the shot. Joder, la madre que te parió. There's a semblance of a chance, but the ball ran on quickly for him. Good touch on the surface, and it's a bit wobbly, and it's competing against it. Just sets up the way to the impact. Tiponen kontra jokatu auket. Bueno, Speedy eta 30.000 zenbaki euskada. Horre esan nahi du, Speedy izenekoak daudela 25.000 pertsona. Zerbait izate. Ez que sonatzen di bai, tipaten kontra Speedy eta Schalkerekin jolazten zuna. Ole! Zuritu za, hostia! Aguantatu, zatera defensa, zatera defensa, zatera defensa, aguantatu, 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 aguantatu. On to the attack now. Jokoz kanpo. Well, he has a go. Jokoz kanpo zan, baina, bueno. From that distance, any kind of solid contact, and he's going to have a chance, but it's nothing like a solid contact. Aber bera ateratzen da, ni paso, ateratzea partidatik. Zestela nahi galdutzat emateik partida. Oso ona. Zer koño aiz kontatzen, txori. Hori nola botatzei gora. Bakar egon da gainera. Ezen bazen norbait zaukala molestatzeko jo. Joder. Here's the chance. Txori idea de baleia. Nebela. Falta. Pointed for the free kick. Eta gero jokalarian nola ere. Ai. Eta de repente ondo hasi da, bez? He has got a chance to get the cross in. Here's the cross. Great opportunity. Ea gol, bai jauna. Ze koñoa izan iten errekoa ere?
bea geldirik geratua defentzakin, eta hori nindu beski. Baloian zai geratua. Eta nizeituan ikusi eta aurreratu Xabi, baloia lapurtu eta barreta. Egia esan, lagonekin oso zaila jolazten, Hemen, irutu izake polikiago doalako denbora gehiago ematen zula zeitek. Denbora gehiago ematen zula pentsatzeko zerregi, baina hainmakal joatean ez dezuna ikusten da jokalarien inertziak eta baloian eta inertziak ez ikustean oso zaila egiten zaizu batipat defenditzea. Arroen. Tocos campo. Oendigo goita iduko gara. Berez, lehen denbora amaituta hanbertzen. Vale. Inorretzon tokira atera. Out to the wingman. Horra gerretxeekin hartu izan banu. Arazo larriak izango zituen ze Belazon prest. Hor gola. Nere jokalaria dela bia nahi nun mugitu kubritzeko eta zatek zuten defenditza asko zaila da lagonekin atakatzean. Leno berak izan du arazo isa, eta orain nik izan dut arazo isa. FIFA ama ostaren ordena jutan zerbitzariak dial salotzarra. Urrun hortean ja askoen ez planteatzen erozio ez. Segurenez pirateatu ingo ez, serie hau urrun hortean egingo nuke. Eta online nahiri kele den. Horrela ibiltzeko nire noa pagatzea. 60 ditu pagatzen. Ze keian pagina baten erosinen baina. Eta 8 euro pagatu initun. Eta 8 euro eta ama piko. Adarra jotzea junde iztela bezen bete. Ordan nahiago komunitatea horrela tratatu behar badute, ba... Mia. Txori. Baina una ze jokaldia. Oain. Horrela ibiltzea. Ba ez da FPS arazoa, zeurenik egun da piko FPS-etan nabi. Baina lag arazoa. Here's the chance. The goalkeeper before he's tempted.
back to his feet. Imanol, oso ona. Kontrolatu. Vaselina. Fuerte. Ez ki hau ezin da kontrolatu bestea, Vaselinak eta indarra botoia zakatuta euki horrezun denbora hori ezin duzu kontrolatu. Zer, dijoan bezala abiadurakin ez dakizu gutxi gehiagi mantentzen duzun botoia. Beste gol bat sartzen baina zeuren ez tipoa partiatik alde ingo da. Hau da, biko abantaia lortzen bat. Doan bezala. Jokoz kanpo. Oiz, falta? Eta gola izango da, porque faltak nahiko erreza dira. Gola zuntan. Behin truka harrapatuta nekoa jolaz kalareok egitzea minimamente botatzen dazkienak. Eta ez du hona izan behar, Realean asko, Txori, Belare erreza da gola sartzea. Bardorekin ebai, Xabirekin ebai. Gol. Ez que zin dezu defenditu. Era, hor ni naukan abantaia guztia bi defentzakin. Ezin dezu defenditu. Handigoan makalta angeski. Boa, eta egin xalken dago, Another change, we're level again. Goal scorer for FC Schalke 04 in the 41st minute, number 9, Kevin Prince Boateng. Niretzat. Eta hat-trick Xabi Pretorena. Bez, ezke ezin dezu defenditu. Berak orain ze arazo izan dituen defenditzeko lakuta honek. Har partida bengoz bukatzen da eta ez dakit da zer egingo eten. Ekaso beste zuzeneko bat egingoet Battlefield bat kompani bian edo. Dakit, kusiko. Atzera. Xabi berriz, rea, zuritu za. Ez, Belari pasari. Zuritu zarioen. Ez, zentrokampista ze aurrean da bizta, ez? This attack very well into a quite a dangerous position now. Hori da.
Justu hor aldatu behar da jokaraz. Xabiri. Bela, hala, hemen behan daukagu. Txori. Eta Hermano lentza sartu lezketan, bai. Uish, laugarrena kasi, Xavi Retelgen. This goal advantage. They've now got a corner. Eta gola. Mikel González ustak izan gara. Bai. Justo ez dut ez. Defenditza da, hemen arazoa. Era, 6 gol partido bat. Jarraitzen du, Vale, deskantzua, aldeiten dan, bera, ni naiz aldeingo, naiz eta hemen zuentzat hau aspergarri totala izango da. Partioa lauta birazten noa, eta ez naiz aldeingo ze. Partioa irazteko bez aldein da. Logikoa zan. 6 puntu niretzat, 6 puntu niretzat 6 guztira. Eta partio restante 6. Horta 6 biderriro 18, bai handi bauzkan nahiko puntu zeiteko. Laugarren diviziora igotzeko. Baina, bueno. Behiratuko dut, zuzenekoan. Lehen gauza, esan dizuena. Eta hurrenkorako inberdetena. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. Horrela gozar bai jarri. Horrela ondo, pentsatzen musika. Ze joder, neure gorgetzen nahi nintzen. Arzen bat nazen, ordueteko zuzenekoa. Azkenean. Hortaz. A ber. Dira bosterdiak behiratuko dut eta akaso 6etan zuzeneko batean got, ez dakit. Ikusiko dut. Hemen moztuko dut eta 6etan akaso zuzeneko batean got, beste ordu betetxo batekoa ero. Eta bueno, ikusi FIFA, pixkat Granadaren partidua eta Raiorena. Granadaren galdu dugu eta Raiorena irabazi. Eta Bartzelonaren ikusi zute, iesik egizei partidua, nik ez da noraino, temporada bukaraino mango didaten, atzeratuko didaten partidua, zer, baina, bueno, ezin behar jolaztu ezin dizute tekarri, asko sentitzen dut baina. Eta, bueno, besterik gabe, orantxe arte, urren arte, ale ba, aio.